Bueno, bide honetan gogoratuko ditugu erroak, errotzaileak eta ba, berandago beste biaten, euren propietateak eta zelako zelan egin behar diren eraketa konkretu batzuk, ba, erroen berezitasunak. Hasteko gogoratu, zer da zenbaki baten enegarren erroa? Bueno, zenbaki baten enegarren erroa izango da beste zenbaki bat, hau zenbaki hitzan nabienean erabiltzen, gainetan beti gabiz berbetan zenbaki errealen kontura. Vale? Orduan, zenbaki erreal baten enegarren erroa izango da beste zenbaki erreal bat ondoko hau betetzen duena. Hau da, B zenbakia da haren enegarren erroa, baldin eta B berrene A bada. Zenbaki hori, vale? Topaten dugunean, esaten zaio, hori dala, haren enegarren erroa edo erroa, deitzen zaio. Errokizuna, deitzen zaio, erro ikurraren barruan dagoenan zenbakiari, eta errotzailea da, hori, zenbagarren erroa egiten dugu. Bale? Bueno, hori dana ezaguna denez. Listo. Zena kalkulatzen dira erroak? Edo praktikatuko ditugu batzuk, bale? Ari badiz. Lehenengo honetan. Ze zenbakik, bai? Dauko, hiru erro moduan, bi zenbaki, oda, bere hiruarren erroa, bi daukon zenbakia zein da. Bueno, ba, bi berriro izan behar da. Ka, ze hori da definizioa, ez? Ze zenbaki berriro eginez, emoten dau K, ba, bi bada hori, ba, bi berri duzen behar da K, hau da, K, sortzi. Beren kasuan, hemen jaz da eskatzen, baita, zenbagaren erroa eskatzen da, bale? Bueno, orun, minus iru berzen bat egin behar dugu, emoteko minus berreun da berrogeta iru. Bueno, ba, berreun da berrogeta iru, zer da? Iru bideriru bederatzi, bideriru hogeta zazpi, bideriru larrogeta bat, eta bideriru berrunda berrogeta iru. Beraz, iru berbost da. Beraz, minus iru berbost, emoten dau, minus berrunda berrogeta iru. Bale? Beraz, minus berrunda berrogeta iruen bosgarren erroa, bosgarren erroa, izango da, minus iru. Vale? Zeren kasuan, hau gorrako dugu. Zeren kasuan. Zeinen laugarren erroa da bieren? Ba, definizioa aplikatzen badugu, K izan bida bieren berlau. Hau ze aldugu txiolanik, aldugu ipini bi berlau zatiru berlau, edo aldu ipin ere, amasei, zatilaro eta bat. Ez duzu hau zenbakia martarrekin idatzi behar. Bale? Prinzipioz, zenbaki bat eskatzen denez, ba, holan ekipineko dugu. Izango baziren berredura handiagoak, ba, ez ginen egingo eta egingo eta listo. Bale? Ba. Eta zenbagarren erroa da, bi, mila eta hogeta laurena. Bueno, ba, mila eta hogeta lau, deskomposatu behar dugu. Bi bider bi lau, bider bi sortzi, bider bi amasei, bider bi hogeta mabi, bider bi irurogeta lau, bider bi eunda hogeta sortzi, bider bi holanik, jarraituz, bai? Berrunda berrogeta amasei, bider bi jarraitu, eta bider bi, bai? Mi eta hogeta lau. Vale? Zenbagarrena izango da. Kalkulatu duzue. Bueno, ba, hau zuek egin. Egin aproba. Bi ber zenbata. Bueno, ba, zenbaki hori izango da K. Vale? Ba. Eta urrengo ariketan agertzen diren erroak buruz kalkulatuko duzue behar zuek, bale? Egin aproba orain.
Ze zenbaki berri duen boten daun minus sortzi. Bari, minus bi. Ze zenbaki berbost emoten dau hogeta mabi. Bari, bi. Bale? Eta holanik, besteak. Bale.